zen, eta gaur otsaiak 8 zinemetan edo zinemaretoetan egingo du. Basque Selfie pelikulari buruz ari naiz, eta gaur ura ezagutuko dugu bertan parte hartu duen Sandrei Eizoz aktorearen eskutik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer egun zaude? Ongi. Bueno, lehenengo eta behin esan behar dut, barkatu nire euskera, ez da oso ona, baina saiatuko naiz. Lasai, eta eskerrik asko etorri izanagatik. Vale, eskerrik asko zuei. Orduan, esan dugu gaur estreinatuko dela zinemaretoetan, eta zer aurkituko du ikusentzuleak bertan? Sorpresa txiki edo handi bat, segun zeren da, historio oso polita da. Bi historio daude, biak oso politak dira, baina importanteena Agus Barandiaranen baserriari buruz hitz egiten du. Eta hori niretzat da superazio historio bat. Eta oso garrantzitsua da eta oso polita gainera. Eta hori badauka sorpresa, hor finalean sorpresa bat. Hori da historietako bat, baina esan duzu bi daudela. Bai, historia importanteena esan dudana. Agus Barandiaranen baserriaren historia da errepide batean nahi zituen egin eta bere baserria bota nahi zituela. Orduan, baserri hori 1550ko urtekoa gutxi gora bera da, eta orduan historio asko dauka baserri hori. Gainera, badakizu baserria zer den, ez da bakarrik etxea. Baizik eta tradizioa, historia, eta hori, imaginatu, 1500ko urtekoa, imaginatu zenbat historia. Orduan, bera nahi zuen, bere baserria ez bota. Eta hori da historia, ez? Bera, ez dula nahi botatzea, eta besteek nola nahi dute botatzea, errepidea egiteko, bakarrik errepide bat egiteko. Eta hori, pelikulan kontatzen da, berak nola hori. Eta gainera, berak, ez badakizue, Korrontziko izenburuaren pertsonajea da, eta Korrontzi justo tradizionaleri buruz egiten ditu musika. Horregatik, berak mantentzen du tradizionala musikarekin, ematen du munduari buelta musika hori erakusteko, eta gero bere historia, imaginatu nola denez, bere tradizionala, bere pertsonala, gainera. Talka egiten dute. Horregatik, hori da. Eta gero, bigarren historioa da, historio honen burua edo, ez dakit nola esaten den, hilo konduktorra. Ardatza, bai. Ardatza, beste, nola esaten den. Bueno, nahiko ongi, Beste historia parezido, edo? Antzekoa da. Ulertzen da, orduan bai, lasai. Bale, kazetari bat ikusten du Agus Barandiaren historioa telebistan, eta berak esaten du, zergatik ez dut honi buruz zeo zer egiten. Eta gera, saiatzen da, historio hori dena ongi esaten, eta gero, justo, paraleloan, bere ama galtzen du memoria. Orduan, ikusten da, pelikulan gutxi gora bera, berdina dela. Pentsatzen baduzu, berdina da. Bere amaren memoria, bere familiaren memoria da. Eta tradizionalak, eta hori, familiaren historioa. Gertatzen dena Agus Barandiaren baserriarekin. Orduan, hori niretzat politena hori da. Dena nola denez, paradoja edo... Bai, mantendu behar dela azkenean, kontakizun hori gorde behar dela, historia mantendu, memoriaren garrantzia azkenean, bai. Hori da. Baina, igual, esplikazioan ez da oso ongi geratzen, baina gero pelikulan, benetan esaten dut, merezi dula. Bai, ez, oso ongi ulertu da, bai.
Eta zergatik izenburu hori hain gaurkotasunekoa, selfie ez dakit? Bai, esan dudan bezala, pues, gure historioa da, ez? Bai, Euskadiko jendearen historioa, baserriak hori da. Orduan, baske, internazionala egiteko, baske selfie, baskearen selfia retrospektiba edo, horregatik baske selfie. Eta konkretuki hor, zein da zure pertsonaia eta zer nolako garrantzia du historioan? Pues, ni naiz kazetariaren amaren erizaina. Eta nik esaten diot berari nola dagoen bere ama. Nola lehenengoko gauzak eta olako zerbait ongi etortzen zaiola hori biboa mantentzeko, ez? Hori gertatzen da Alzheimerrarekin. Orduan. Nola prestatu zenuen rol hori? Egia esan da, pelikula da, baino ikusten duzun bezala, benetakoa da, historio benetakoa da. Orduan, saiatu ginen dena errealitatearen bezala egitea. Orduan, ni badaukat pertsonal historio bat horrekin, eta orduan oso erraza izan zen, zeren ni pentsatu nuen, nola esan zuten hori, ez dakit zer, eta sartu nintzen, segiduan, gainera Itziar, eta kazetaria, eta Itziar da oso zerkanoa, eta berak... Bai. Orduan, hori prestatzerakoan, atzera begiratu egin zenuen zuk bizitako bizipenetara. Bai, hori da. Zer, egunero denek daukagu historia kontatzeko, ez? Eta denek daukagu gaixorik, familiako batek gaixorik egongo da, denok daukagu memoriari buruz zeo zer espezialki edo, orduan, niretzat historia honetan oso erraza da identifikatzeko zeo zer zurekin, ez dakit nola esan. Baina aldi berean pentsatzen dut zaila ere azkenean bizipen gogorrak direlako, ez? Eta ere beste baten azalean, ez dakit? Niretzat beti esaten dut zeo zer ona atera dezakezu momentu txar batean. Orduan hori egin nuen, ez? Pentsatu nuen, oso txarra da egiteko, baina seguru nago edonori ongi etorriko zaio hau egiten badut. Orduan hori izan zen nire... niretzat, bai. Orduan zuretzat ere, ez dakit, alde batetik askapene izan alda edo, eta hori, ekarpen bat egin duzu, zerbait ona ekarri duzu hortik. Bai, esan dudan bezala, hori, zeo zer ona ateratzea komenigarria da, hori da, komenigarria da. Orduan hori egin nuen, hau oso momentu txarra da, baina zeo zer ongi egongo da, edo zertarko, eta orduan esan nuen, igual momentu hau nire barruan ez dago oraindikan, ez dakit nola esan, sendatuta, orduan, aber honekin sendatzen bada. Eta ez da sendatu, baina pixka bat hobe bai. Bintzat ez, izen helburua eta, nolakoa izan da orokorrean filmaren prestakuntza? Oso polita, denen artean oso ongi egon ginen, moldatu ginen oso ongi, eta gero, historia tristea izan arren, proiektu politatera da aurrera edo? Ez, esaten dut, proiektua noski, baina esaten dut normalean rodajeak oso ez dakit nola esan. Gogorra
gogorrak eta lan asko, ordu asko, eta hori ematen du, harremanak, hori... Bai, estresak azkenean ez, jarreran eragin dezake hori, edo. eta justo, proiektu honetan, justo aldrebes izan da, orduan... Batu egin... Bai. Bueno, eske gainera, hori, aguz, eske dena amorea da, orduan... Bai. Bai, lehen aipatu egin duzu erraztasun, hori erraza egin zela beraiekin lan egitea. Bai, aguzekin, izaskun, iturrirekin, haiek dira Korrontziko taldearen izenburuak, eta gero baita izaskun iturri, beste izaskun, eske... Nola sortu zen filman parte hartzeko aukera edo? Ni, egia esan da, ni zinea egiten dut, baino produktorea bezala. Eta banengoen hor produktorearen barruan, eta berak esan zidan, zuk egiten duzu, egiten dut, baino nire denbora librean, egiten dut antzerkiak. Eta esan zidan, eta zergatik ez duzu hau egiten. Berak bazekien nire historia pertsonala, eta nire, hombre, bueno, ez dakit zer, berak, venga, eske, ikusten zaitut zuri, eta nire, hori esaten baduzu, venga, bale, egingo dut. Zer, niretzat Joakin da zuzendaria. Nik ikusten dut zinea, berak ikusten duan bezala. Ikusten du... Ikuspuntu berdin hori da. Iritziak antzekoak dituzu edo gustuak edo... Ez gustuak, baizik eta nola egin zinea. Nik egiten dut produktorearen inguruan, baina baita egin ditut gidoi batzuk. Orduan, nola ikusten dugun mundua, gutxi gora bera, berdinak ikusten dugu. Orduan, nola esan ezin da. Bai, esan duzu baina gustora egin duzu. Bai, oso gustora. Orduan esan daiteke zuretzat esperientzia berri bat izan dela, beste alde batetik, ez? Hori bai. Oso polita, animatzen diot jendeari hori probatzeko, ez dut esaten Hollywooden edo, ikasi behar duzu, hori egiteko, baina bai pixkat probatu, mundu desberdinak probatu ez dakit. Bai, lan polita dela. Bai, oso gogorra, baina polita. Eta anekdotaren bat aldaukazu? Edo, asko pentsatzen. Bai, asko daude, baina, oso polita izan zen, hori, batzuk, momentu batzuk euskeraz egiten da, besteak erderaz, beste batzuk ingelesez, eta orduan, badaude, nik bezala, nik hitz egiten dut nahiko gutxi gora bera, baina ulertzen dut dena. Baina badaude batzuk ez zekile, bazeuden batzuk ez zekila ezer. Orduan, beste batzuk ez zekiten ingelesez. Orduan, hori Eta hala ere guztiak ongi. Bai. Nola esaten den? Naciones Unidas edo? Bai, hori gutxi gora bera, badirudi hori dela pelikula hau, bai. Azkenean hizkuntzak ez beti ulertu egiten gara gure artean, hori gertatzen da ere beste herrialde batetara joaten baldin bazara, azkenean kinuekin eta ez? Eta gainera proiektu hau, denek ikuspuntu berdina daukagu proiektu honen inguruan, orduan hori asko errazago egiten du. Ez baduzu hau entenditzen, igual du, badakizu, zerezkoa den proiektu hau, zeri buruz, ez dakiz zer, orduan egingo duzu ongi, seguro. Barrutik ateratzen bada. Bai, horrela izan barko litzateke edo zein gauzetan, ez? Hori, azkenean gure artean ulertzeko era asko edo bide asko daude. Bai. Eta labur bilduz orduan, esperientzia hona izan dela argi eta garbi dago, zenolako ekarpenak egin dizkizu zuri, pertsonalki, proiektu honetan parte hartu izanak? Markatu? Bai, zer eramango zenuke proiektutik? Zenolako esperientzia izan den? Bai, nik uste dut, hori.
Zer suposatu duen, bai. Beste aktoreak, Joaquin, Calderón, Agus, osea, ez nekien, banekien Korrontzi taldearen historiari buruz, banekien zer egiten ari zuten, baina ez nion berari ezagutzen. Bai. Eta geratu nintzen harrituta, oso zerkanoa da, oso gu bezalakoa, ez dakit nola esan, bai hori, jende asko dauka beren atzetik, baina opera da pertsona normala. Eta bere historioa jakin ondoren, hemen dago niretzat, ez dakit nola esan. Bai. Agus, niretzat Agus eta Izasku, hori da. Joaquin, baita Joaquin, beste taldeko jendea, gure taldeko jendea, baina hori, nola berari ezagutu, eta hori, eske ezin duzu deus gaizki esan berari buruz, ezin da. Zeungi. Bai. Orduan, esan dugu ere zinemaldian estreinatu egin zela, gaur zinemaretoan, aretoetan, eta nolakoa izan zen filma bukatuta ikustea? Oso ona, jendea txalo asko egin zituen, galdera asko hori ona da. Galtzen baditu ona da, galdera asko egin zituen, eta gero kritika gutxi egon ziren, baino onak. Orduan, hori, zinemaldian egoten bazara ikusten duzu pelikula asko daudela, orduan kritika osoak ezin dira pelikula bakoitzean egin, orduan kritika batzuk egon ziren, baino onak, orduan, aber gaur, ez ere esaten duten, baino bai. Bueno, momentuz behintzat orduan, hori, erantzuna publikoarena eta kritikoen aldetik? Bai, oso onak, bai. Gustora. Eta zinemaldian egotearen esperientzia, zer moduz? Esaten duzu pelikula? Bai, hori, esan duzu, erantzuna ona, eta, pentsatzen dut ere, eta hori galdetzen nuen lehen, errodajean parte hartu izan eta gero emaitza guztia ikusteak, zerbait aldatu egin da? Ez, hori dena igual dago, bai. Bale, hori, dena proiektu osoa bukatuta ikustea, hola da, bai. Eta ez da jaialdi bakarra bere ibilbidean, ez? Berlinale... Bai, oraintxe bertan dago Berlinalen, egon zen baita zinegin, Donostiko zinemaldean, eta hori, eta orain, zinean, eta gero saiatzen da festibal gehiagorako eramatera. Orduan, lehendabiziko erantzun positibo hori ikusita, aurreikuspenak zenolako aurreikuspen dituzue? Hori, festibal gehiago eramatea, sorteo hori segitzen duen edo ez, baina suposatzen da segituko dula, ez? Bai, eta gero hori, orain publiko handiago batera edatuko da gaurtik aurrera? Horregatik, hori, gaurtik aurrera, gaur estrenatzen da Iruñan, Golen Yamagutxin, Bilbon, Gasteizen eta Donostin, eta hemendik gutxira Madrilen eta Bartzelonan. Eta Madrilen eta Bartzelonan estrenatzen bada, suposatzen da, gehitzen da, ez, proiektua. Eta hor gaude. Bai, orduan ikusi dezakegu hemen Iruñan behintzat, Golen Yamagutxitan. Bai, goizeko 8:00 gaur. Aber esaten duten jendea. Bai, arratsaldean esan nahi, bai. Eta informazio gehiagorako joan dezakegu nonbaitera, webguneren bat edo? Bai, ez dauka webgunerik, Basque Selfie pelikula. Baina nola Joaquin Calderón nahiko famatua da, eta Korrontzi baita ere, beraiek bere sare sozialetan eta bere webgunean ateratzen dute dena, informazio guztia ateratzen da hor. Orduan, bilatu Korrontzi edo Joaquin Calderón.
Mila esker, Sandra, azaldu diguzun guztiagatik. Zuei. Oso ongi ulertu zaizunez eta hasieran hori esan Bai, duzun. eskerrik asko. Eta zinemetara joango gara. Bale, hor egongo gara. Primeran, horrengora arte. Bale, agur. Kriston gatazka igual. Antza, errepidia badao, bai zabaldu nahi dabe. Yo conozco al dueño de este caserío, Agus Barandiaran, el de Corronchi, ¿te suena? ¿El mismo? músico, sí. ¿Tú crees que podemos tener esperanza después de todo lo que ha pasado, de todo lo que han sufrido mis padres y todavía el caserío, que si la amenaza, que lo van a tirar, que lo van a tirar? ¿Cuánto tiempo está pasando y estamos igual que antes? Toda la familia hemos luchado por eso y nadie está ayudando para nada. El origen de tu casa está aquí dentro. La baserría da Dana, de Cota de Dana. Este caserío es una choza. Son 500 años, ¿sabes? Son 500 años de nuestra familia ahí. ¿Hay posibilidades de que no tiren el caserío? Hay que acelerar el asunto del caserío para empezar a demoler cuanto antes. Es que yo soy músico. Soy músico, toco el acordeón, toco la triquitilla. En este momento no te puedo decir que sí. Ostras, gogorra izen behar da, Al final me siento solo.